Esan berri didate eskolako ikasle batek eraso bat jasan duela. Ezabatu bideo hori! Nik labana baneukata galder aurrean. Enkatu ingoet kabroi hori. Humilatua sentitzen naiz. Kriston amorra matit bera-bereakin ateatzen. Ez da berearekin aterako, zuk zeure bizitzarekin jarraitzen baduzu. Bisita ukazu. Ez dut inor ikusi nahi. Bartzelona joango naiz aste batzutako. Bartzelona ezautzeko gogoa daukat. Kanpora hemendik. Klub honetan ez zara ongi etorria. Berak bazekien grabatzen ari nintzela. Bere hitzan eraren kontra izango litzatik. Zindagit nik ez nuela bidali bideo. Mugikorra lapurtu zidaten. Zer? Eta badakit norden erruduma. Jon? Ongietorri Learoren denboraldi amaierako festa. Tizugu ematen peio igerilekoan itotzeko. Katu egingo nuke. Provokatu egin nahi gaitu besterik ez. Balortzen ari da! Gorka, zenitien grabatu egin nindula. Sentitzen dut. Eta gehiago sentituko duzu. Ez dakizu ondo.